Nola saldu heriotza eta dolua haurrei? Zergatik da garrantzitsua? Heriotza bizitzaren parte da eta haurrek ere galderak egiten dituzte. Ez badiegu erantzuten, beraiek asmatzen dituzte azalpenak eta horrek beldur gehiago sor dezake. Horregatik, garrantzitsua da egia esatea, entzutea eta emozioak errespetatzea. Ohiko akatsak. Askotan saiatzen gara haurra babesten, baina gaia saihesten dugu, ez dugu hitz egiten edo metaforak erabiltzen ditugu. Adibidez, lo geratu da, bidaiara joan da, baina haurrek hitzez hitz ulertzen dute eta horrek nahasmena sortzen du. Lau gako heriotzaren inguruan. Haurrek pixkanaka ulertu behar dituzte lau ideia nagusi. Heriotza unibertsala dela, hau da, izaki bizidun guztiak hiltzen direla, itzulezina da, ezin da bueltatu, gorputza funtzionatzeari uzten diola, eta azkenik, beti dagoela arrazoi fisiko bat. Ideia hauek argi azaltzeak laguntzen du dolua hobeto ulertzen. Adinaren arabera. Haur guztiek ez dute berdin ulertzen. 3-6 urte artean, pentsatzen dute heriotza aldi baterako dela. 6-10 urtean, hasten dira ulertzen benetakoa dela. Eta nerabeak guztiz ulertzen dute, baina emozionalki zaila izan daiteke. Horregatik, azalpena beti egokitu behar da haurraren adinera. Nola hitz egin haurrekin? Gomendio batzuk. Egia esan, baina modu leunean. Ez erabili gezurrik. Entzun haurren galderak. Utzi emozioak adierazten eta eman segurtasuna. Zainduta egongo zara eta horrelako esaldiak esaten. Ta garrantzitsuena da, ez ustea haurrei bere beldurrekin bakarrik.